Azkeneko urte hauetan euskalduntzeari erreparatu diogu eta arnas berritzen proposamena planteatu genuen, hezkuntzari erreparatu genion eta arian proposamena egin genuen, eta aurten berrikuntza bezala edo bueno, bi urteko ibilbidearen ostean jatorri eta kulturaniztasunak gure herrian daukan nolabait egoerari erreparatu diogu eta horri begira ere ba, bueno, proposamen berritu bat egiteko ambizioa daukagu, ez? Nola izango nuke, ari garela, ezker abertzalea, ari dela azkeneko urteetan, nolabait, 21. mendera etorri, eta gure oinarri, nolabait, simboliko eta programatikoak berritzen, ez.